Zuzendariotza eta ondoengo Aita Larramendi. Gipuzkoako ikastolen elkarteari ere mila esker gure eskura jarri duzuen guztiagatik. Eta gaur, eta urte osoan zehar lanean aritu zareten eta arituko zareten voluntarioei hitzak zarituz motz geratzen direla jakinda ere, bihotzez eskerrak. Zuei esker lortu dugu eta. Orain, etorri zareten guztiok, goza ezazuen, kilometroak 2008, igande atsegina goza ezazuela. Mila esker, sortunde. Zorionak, beraz, zorionak, beraz, hemen Euskal Herrian zorionak, beraz, Euskal Herrian gauko kilometroak bezalako Bueno, zorionak beraz, Euskal Herrian eta kilometroei gagozkielari horrelako besterik ez zera. Bueno, azkenean esaldia abaitzen dugu. Zorionak Euskal Herri osoan, kilometroak bezalako festetan eta urte guztian zehar, euskerazko hezkuntzaren aldeko konpromisoari eusten diozuen guztioi. Gurekin dugu, Arantza Manterola, Gipuzkoako ikastolen elkarteko lehendakaria. Aurrera, Arantza.